Sarobeak esan da, zer diren ba aldakizue, saroi ere esaten zaie. Zirkulu formako lur eremuak dira eta erdien harri bat izaten dute, austarria. Ganaduaren babeserako ere biltzen zituzten, sasoi batean, jatorrian saroiak herritar guztienak izaten ziren gainera, baina pixkanaka jabetza pribatuko bilakatu ziren. Urnietan herriko erreferentzia zarrenak saroia dira. 8 saroi, 12. mendekoak, baina bada herrian duela 25 urte jaio eta oraindik ere zutik jarraitzen duen 9. bat, Sarobe arte eskenikoen gunea. Alba Kabrerak mende laurdeneko ibilbidearen errepasoa egin du. Utzik zegoen Elizondo zentroari erabilera emateko eta arte eszenikoei bultzada bat eman nahian, 1984 urtean Sarobe sortu zuten. Umezurt zeuden arte disiplinen kabia izan zen, eta 25 urteren ondoren erreferentea izaten jarraitzen du. Sorreratik, lantaldeko kidea da Jaione Jauregi, eta mende laurdenez bertan egon diren musika kontzertuen, dantza emanaldien eta antzerkien lekuko izan da. Aldez aurretik, zegoen atzeko lan bat, unita pedagogia eszenikoak elkarte bat zegoen, Kike Santiago, Maribel Tardio eta Ana Pérez Legaleon teatrokoa ziren, eta beraiek pixka bat ikusi zuten hutsune bat zegoela, antzerki, zala Euskal Herriko antzerkik oskola ofiziola, desaratu intzan, oditxintzan, eta ikusi zuten hutsune bat zegoela eszeniko arlo horretan, nolabait esateko orduan, beraiek hasi ziren Urnetako Elizondo zinemazarrean, antolatzen ikastaroak, bai zinemagintzan eta bai antzerkigintza batipat. Elizondo, ikastola zegoen bertan, eta ni neu ibili izan naiz hemen, eta generazio asko pasagia, eta zentroak beak zeukan agertoki bat, zinemaldia, eta zinea ikusten genduen, gure eskola emanalek ematen genitun, ondoren gazte garaian gaztetxeara izan zen, okupatuta egon zen Urnetako gaztengatik, eta azkenik, itxita zegoela, Kikek proposamen hori intzun udaletxean, eta prest azaldu ziren aurrera emateko proiektoi. Gune bat, non, goizpen bakoitzaren prozesu guztia hemen landu ziteken. Sortze prozesua, garapen prozesua, altxatze prozesua, eta azkenean agerraldi hori egitea. Eginean gogo, ilusio eta borondate askokin 6 pertsonako talde bat. Kike Santiago zala zuzendaria eta honen idea posible intzuna, Maribel, eta ni produzio eta administrazio lanetan, Espek hartu zuela, Espe Lufiegok zinearetoaren ardura eta berak egin zuela proposamen hori azaldu ziguna, eta bi teknikari Pablo Urusarreta eta Pepone zala laguntzailea. Orain asko ikusten da egonaldi artistikoak, sormen fabrikak, baina garai hartan, duela 25 urte, pentsatzeak konpainia batek espazio, baliabide eta denbora zuela, prozesu guztia toki berdinan eta balintza profesionaletan ikia, ezan oso ohikoa. Lehenago zeuden antzokiak gehien bat erakusteko antzokiak ziren, baina ez zegoen pentsatuta fabrika bat bezala non sortzen ziren produktoiek, gero erakutsiko ziren produktoiek. Orduan oso aurrerakoia zela. Iruditzen zaiz, horrain ere horretara azpiegitura zerbitzu eta baliabide eszenikoen zerbitzu bat egonkorra eta konpainientzat dagoena, Gipuzkoan nik uste oraindik bakarrea dela. Proiektu asko eta asko pasadia. Zentroaren filosofia izan zana, eta azpiegitura zerbitzua eta baliabide eszenikoak konpainientzat. Euskal Kamara Opera, formatu txikian eta musiko gutxiekin sortutako operak landu ziren hemen, euskaraz gainera, Ziar eta Zapatos de Mujer, edo emakumezkoen zapatak, izan dira, gero musika Sarobe kontzertuak, izan zala ere bai eskualdeko aisialdia eta pixka bat indartzeko eta herria ere bai dinamizatzeko proiektu bat, eta udalantzerkiak 3 izan direla, Marizulo, Urnita 59, eta 1926 ikuskizunak. Ere bai antzerki eskolara, edo dantza sensibilizazio programa, Aukeran dantza konpainiarekin, eta gero osasunaren inguruan jarduera fisikoak, yoga edo bizkar eskola eta horrelakoak. Eta zinearetoa izan da denboraldi batean Urnita murgildu zen zinean eta kortometrajeak itezian hemen, grabatzezian hemen herrian, herritarrekin kontaktu asko izaten zuten bai ikasleak, bai irakasleak, izan zen, oso proiektu potentea. Eta gainean nik uste Euskal Herrian ondudan zinearekiko proiektu serio honetako bat edo lehenengo kontaktu bat izan zen. Zinearetoa arte eszenikoen gunearekin batera jaiotako proiektu bat izan zen, 1994 urtean hasi eta 7 urtez indarrean egontzena. Gaur egungo zinemagintzan entzutetsuak diren artisten harrobia da Sarobe. Tartean, Moriarty ekoizpen etxearen sorreraren lekuko da.
Ondo oroitzen du Jon Garaño zinema zuzendariak zeintzuk izan ziren Moriartyko kideen hastapenak. Bai, nola ez gogoratuko. Esan daiteke dena, Saroben hasi zela, bertan elkar ezagutu ginean Moriartyko sozio guztiak. Urte zoragarria pasa genuen, Saroben, eta Sarobe bukatu eta erabaki genuen produktora bat sortzea, Moriarty izeneko produktora bat. Hasieran zan elkarte moduko bat, ez ginen ez da produktora bat. Bakoitzak egutako bakoitzak egin bertzun korto bat idatzita zuzendu, eta gainontzekoak laguntzen genuen beste postuetan, eta horrela 5 film labur egin arte, ezta. Eta gero sortu zen ja Moriarty. Baina bai, hasi Saroben hasi zen. Lehenengoz, modu profesionalean zinemagintzarekin kontaktua edukitzeko aukera izan zuten ikasleek, eta nahi gabe, zinema eskolen aitzindaria bilakatu zen zine aretoa. Netzako Sarobe da nire bizitzan oso esperientzi berezi bat. Kenean Saroben bildu ginen jende oso desberdina, batzuk andoainetik zuzenean joandakoak, eta beste batzuk ginen karrera bukatu eta gure bizitzakin zer egin ez genekienak, ezta? Eta orduan horietako bat nintzen eta beste bat gero nire sozioak izango zirenak, ezta? Eta orduan bai esan oso ondo egontzen, ze izan zen, ez dakit, laino moduko bat gure bizitzan, zinea ikusi, debatitu, zuri bezain beste zinea gustatzen zitzaien beste batzukin elkartu, eta orduan ari ginen denbora guztia zineaz eta zinearekin, ezta? Etorri ziren klaseak ematera, son handiko profesionalak, Michel Gaztanbide, Enrique Urbizu, Charlie Llorente, eta daren koordinatzailea zen Espe Lufiego baita ere, ezta? Eta orduan privilegio moduko bat bezala sentitzen dut, gogoratzen dut hori da nagia zen. Paradoxikoki Euskal Herrian pertsona askok bideratu nahi zuten euren ibilbidea zinema mundura, baina ez zegoen esparru honetan jorratzen zen zentrorik. Ondorioz, Madril eta Bartzelonara joan behar izaten ziren. Zine aretoarekin formakuntza bera etxean egiteko aukera izan zuten. Gogoratzen dut, ginala oso gogotsu, ez da gauzak egiteko eta gauzak probatzeko. Zinea gaina asko aldatu da, ordutik, zentzu askotan. Egiteko forman, baina baita ere konsumitzekoan, baita ere oso zine mota desberdinak konsumitzen da orain, eta orduan jare zinaren krisia aretoetan hasia zego, baina orain nabariagoa da, ez da? Orain plataformetan jendeak ikusten ditu pelikulak batipat, eta orduan, orain dikan jendea gehiago joten zan zinera, ez da? Baina hortaz aparte, egiterako orduan, orain dikan zinean egiten zan zinea, digitala hasi berria zegoen, eta orduan zinea egitea zan zerbait oso garestia. Saroben egiten ziren praktika batzuk 16 milimetrotan, eta gero egiten zan proiektu bat aukeratzen zan, proiektu importantena 35 milimetrotan egiten zala, ezta? Hau da, zinean, ezta? Benetan zine komertziala egiten zan moduan. Netzako zan, ez dakit, amets bat bezala, ezta? Nik zuzendari izan nahi nun, txikitatik ibiltzen izan kamerakin trasteatzen eta gauzak egiten, baina hau izan ja beste gauza bat, ezta? Lagun batzukin lankide bat gauza serio bat egitea. Orduan, oso esperientzi berezi izan zen, eta asko ikasi nun, gauza asko gaizki eginez. Leire Apeian ekoizleak, Juantxo Beloki argazki zuzendariak, Luis Oberdejo gidoilariak eta beste hainbat artistek ere lehen urratsak Saroben eman zituzten. Jakina izan dela Moriartyren sorraren lekuko, bertan elkar ezagutu genuen, eta ez Moriartykoak bakarrik, jende ugari dago, bertatik atera dana, ezta? Industrian gauden netako asko hortik pasea gara, eta pena emateizu zine aretori ez egotea, ezta? Horraz maz egon burtsua zinaldera pasatzeko edo, eta etzan gauzatu, eta pena ematen dit, desagertu izan agia zen. Kultura sustatzeko zentroa izateaz gain, artisten eta herriko jendearen bateraguna izan zen Sarobe. 2 hamarkada pasa dira Garañok Sarobe azkeneko zapaldu zuenetik. Ordutik naiz izan, eta egia esan badut kuriositatea. Badakit ja tabernik ez dagoela, eta pan ematen dit, ze horre duten zameti laxero, kafetegian. Giroa sortzen zan, eta kuriosa izaten zan, ze karo, horri izaten ginen zine ikasleak, baina baita ere antzerkia entxeatzen zeudenak, eta baita ere herriko jendea juten zala jote bat hartzea. Orduan, hor, nasketa oso berezia izaten zan, ezta? Eta orduan, sarrera hortan tabernarik izateak, hori imaginatzea bakarrik, garraro egiten zait, hori gabe imaginatzea, ezta? Gainontzekoan, batzen naiz, momenturako Sarobe bezala oso teknologikoki eta oso aurreratuta zegoen espazio bat. Horren, klaro, pasadira, Sarobe utzi genuenetik, 20 urte, eta nola egongo dan. Urteurrena ospatzeko, hilaren 15ean La Trinchera Infinita emango dute Saroben, eta bertan izango dira Moriartyko kideak. Garañorentzat berezia da behin auspoa eman zien aretoan, orain euren pelikula arrakastatsu bat ikustea.
ederra da, ezta? Gauza hobetan beti egiten dezuna da atzera begiratu, ezta? Eta pentsatu non zinean orain dela 19 urte, ezta? Eta hor zinela zure ilusio guztiekin, zure kortoak prestatzen eta imaginatzen, osatuko litzaizukela zine egitea, ezta? Eta zure burua imaginatzen zuzendari bezala, edo argazki zuzendari bezala, edo produktore bezala, ezta? Eta zentzu batean behintzat hori bete da, ezta? Pelikulak egiteko posibilitatea daukagu eta pelikula horietako bat botatzea bertan oso ederra iruditzen zait eta polita guretzako eta denentzat, ezta? Pelikulan jende asko inplikatuta egonda, saretik atera dan jende asko inplikatuta egonda eta horiek erean izango dira, ezta? Batzutan fokoa jartzen da zuzendarietan, baina komentatzen dugun bezala, La Trinchera Infinitan lan egin dutenetatik, badaude soinua egin dutenak, efektu bereziak egin duna, gidoilariak, produkzioan baita ere, orduan horiek denak ere horre egongo dira, eta nik uste ere gu bezala nahiko garro sentituko dira, behintzat posik pelikula hor aurkezteko aukera izateaz. Arte eszenikoen diziplina guztiek bat egiten duten aretoa da Sarobe, zinemagintza, baina baita dantza ere. 2010etik aukeran dantza konpainiaren egoitza nagusia da. Edu Muruamendiara taldeko koreografo eta zuzendariak ondo baino hobeto ezagutzen ditu zentroko holtza eta kamerinoak. Harremanak estua askani urnetarekin daramatelak 22 urte hemen urnietan. Eta, oindala 10 urte, proposamen bat egin zidaten udaletxetikan, eta ea posible genekan bien elkarlan bat egitea udaletxea eta aukeran dantza konpainiakoak, eta horrela sartu zen harremanak eta 2010etik hemen gaude, Saroben gaude, eta azken finean gure egoitza da eta hemen super gustora gaude. Aukeranek daramara 22 urte, eta gogoratzen dut etortzen ginela Sarobera zerbait berezia prestatzeko. Eta orduan lehenengo ikuskizunak, lehenengo zutargizinekoa ez, baina izena ez duen guztia omen da horre hasi ginen etortzen. Orduan Sarobe etortzen maginan zerbait berezia prestatzeko zen. Orduan gutzako niretako daka importantzia asko. Hasi nintzen, urritara etorri nintzen, emasi datelako posibilitateak egapekoak irakasle bezala etortzea, dantzako irakasle etortzea. Eta nur pentsatzen, hainbeste urteetan hemen pasatzea, 22 urte pasatu dira, eta gauza pila bat atera dira, egapen segitzen dut irakasle bezala. Eta gero, posibilitatea, azkenengo 10 urteetan, egoitza urnietan, beraz, harreman estua dakat nik urnietakoekin, eta azkenian, ez dakit urnietarra sentitzen naizen, baina zerbait badakat hemen urnietako puntua. Urteurrena ospatzeko aukeran konpainiak ere bere fruitua utzi du. Maurizia ikuskizuna oinarria hartuta Maurizianaz sortu dute. Maurizia azken finean men sortu genuen, Euskal Herriko pertsona oso importantia da euskal kulturan, eta esan genuen zergatik ez. Asmoa genekan kanpoan egiteko eta emanaldi berezi bat egiteko herriko jende guztia etortzeko, eta horregatik aukeratu genuen Maurizia, eta orduan Maurizianaz egin degula buelta txiki bat eman diogu ikuskizunari, eta orduan sortu dugu Maurizianaz kale ikuskizun bat, eta nahi genuen erakustia berriz ere herriari. Ordu asko, ez dakik gehiagia den, pasatzen ditut ben Saroben, urnietan, baina bai azken finean oso gustora nago, lasaitasuna ematen dira, sorkuntza garaian, bere puntu ematen dit, eta hemen sorkuntza asko inditu, azkenengo aukeran dantzan konpainiako azkenengo 7 ikuskizunak hemen inditugu, beraz, zerbait berezia dakaretzako, eta ez dakite Sarobe eta Edu eta Sarobe zerbait dakagula elkarrekin da, baina hori nabaritzen da gero lan egiteko garaian. Euskal Herrian entzutetsuak izan diren obra asko egin dira Saroben, baina herriko kultura grina setu eta arte eszenikoak gizarteratu dituzte. Urnietako kultur zaletasuna bultzatzeko lekua dela uste du Jaionek, Sarobeko lantaldeko kideak. Nik uste herritarrentzat gune importantea badala. Batipat, feedbacka oso handia delako, bai? Alde batetik ikastaroetan parte handia izaten dutelako, bestetik etxe ondoan daukatelako lehen mailako antzerkita dantza ikuskizunak, eta bestetik parte hartze zuzena izan dutelako herritarrentzat sortutako udal ikuskizunetan. Aintzinaria badaude hemendikan, Bonuntzazpian eta Ibila antzerkitaldeak, eta Marizulo taldea 2009an herritako kultureragile talde bat elkartu zen sortzeko udal ikuskizunak. Musika, dantza eta irudiak biltzen dituen ikuskizuna dira, eta 80 bat parteidek parte hartzen dute herritarrentzat, esan berea egiten dutela nolabait Sarobe, denbora asko pasatzen dute, eta momentu oso potenteak, orduan nik uste oso etxe sentitzen dutela askotan urnitarrek Sarobe. Zer da Sarobe? Zer ikuste duzu Sarobe? Pelikulak eta antzerkiak. Bigarren etxe bat bezala.
harremanak sustatzeko gunea. Herrikoekin elkartzeko toki bat. Artea, ikuskizuna, laguntza, kultura, haurtzaroa, dantza. Hain txikia izateko, leku egoki bat, sorkuntzarako eta pixkat erakusketak eta jende horreko ekitaldiak eskaintzeko, leku askotan ez dagona, eta eskertzen dena. herriko jendea antzerki gintzan sartzeko aukera polita. Gu euskal dantzan murgiltzeko lekua. Niretzako fabrika bat, arte eszenikoa sortzen den toki bat. Jende gaztia iniziatiba dazkan, aukerak ematezkan etxe bat. Herria pizteko eta jendea elkartzeko gune bat. Urnietan zerbait sortzen ari garenontzat, Sarobe da izugarrizko aukera. Adibidez ikastolaren aldetikan eta baitare musikari antzerki bultzatzaile bezala. Izugarrizko aukera. Niretzako kultura referentea. Oso gune bizia izan dela eta dela oraindikan eta sormenerako espazio garrantzitsu bat eta arte eszenikoen arnasgune bat. Duela mende laurden sortu zen eta proiektua aurrera atera ahal izateko beharrezkoak izan dira bai lantaldekoen, baita herritarren ilusio eta borondatea ere. Egun, zutik dirauen Sarobe bakarra da. Urte luzez landutako lur eremua den arren, oraindik kulturruzta emateko prest dagoena. Datorren asteburuan izango dira urteurreneko azken ekitaldiak ostiralean, hilaren 13an, 5 Days to Dance, dantza proiektu komunitarioak ikuskizuna emango du, eta larunbat gauean Tenpera eta Arro musika taldeek kontzertu eskainiko dute. Igande arratsaldean berriz, La Trinchera Infinita emango dute, areto nagusian.